Bai, bueno, ni gaur egun eskola zer dan ez dut esango, ze urra hundi egiten sartuko nitzake. Baina gure garaian eskola zertzen, ba, ni garbi izango du, nire ikuspegitik, eskola kasi-kasi kartzela zan. Eskolan ez gendun ikasten. Segun eta irakasleak, ba, ikasiko gendun zerbait, irakutsiko zigun zerbait, baina ikasi, bizitza zertzen kalian ikasi gendun. Eta bizitzan zeuden grinak, eta garai hartan bueno, ba, gizartean mugitzen zuten gaiak zeintzu ziren, ez genitun ikastolan, edo eskolan ikasi genitun, kalian, eta hortxe ez ginen, ez da. Eta bueno, zeintzu hortan, uste Durangon antzeko zerbait esan dula, ez? Badagoela, omenalditxo bat, kale giro horri, ez? Sasi eskola egitea azkenean hori delako piperritea eskolan. Eta nik omenalditxo bat egin nahi diet piperra egiten dutenei eta ausartzen direnei, ba, grina erakusten ari direlako eta bizitza ikasteko gogo bat ere.